Ni bestek egin nau ezagun. Bestek egin nau gaztetatik. Horixek egin indun ezagun, eta gero haren moduko beste jaun batzuek egin naute ezagun. Baina ez da nire ezagutza, jendeak duen ezagutza, eta nire balioa ez dira parekideak. Bertsoen bitartez elkar ezagutu genuen, nik lehenbiziko eskolarteko txapelketan bertso sorta bat idatzi nuen, eta nonbait gogoan geratu zitzaizkion nire bertsoak, eta nik sariketa hartan parte hartu eta handik hilabete mordoska batera esan zidan, ia laiz Azpeitiko Perez amaren blastak aipatuzuna bertso sorta hartan. Eta ni harrituta geratu nintzen. Posible ote da gizon honek nire bertsoak gogoan hartu izana. Eta goitik behera esan zizkidan, kantatu ez zen kantari jaioa, baina goitik behera errezitatu zizkidan eta harri eta zurrutzen ninduen, eta seguraski gizon hark egun hartan eman zidan bultzada eta esan zizkidan hitzak izan ziren ni bertsolari bihurtu nindutenak. Eta ni ere agur ugarikoa baino gehiago, agur zinezkoa egiten dudan naiz. Esate baterako nik lizeoan egunero esku eman 100 aldiz egiten dut. Ne ikaslei mutilei esku eman bakarrik egiten diet, eta neskatuei esku eman da eskuan muin egiten diet. Eta gaur lizeoko nesketatik 180 nire aurrean tokatzen diranean, edo pasai izan topa egiten egunean, denak eskua luzatzen didate eta eskua jarri egiten didate muin egin diezaidan. Nik eskua eman egiten dut egun honesatea gutxi giruditzen zaidalako. Eta muin egiten dut esku ematea gutxi giruditzen zaidalako. Oso bertsozalea izan zen Jose Maria Aranalde, bertsolari zalea ere bai, lagun asko izan zuen bertsolarien artean, garai batean nik uste Azpeitiko Hirutasun Santuarekin izan zuela harremanik estuena, Jose Lizaso, Jose Agirre eta Imanol Lazkanorekin. Eta azken urte hauetan pixka bat erretiratuta zegoen, urruntxiagotik segitzen zuen bertsomundua, gai jartzaile lanak eta ere pixka bat utzita zituen, baina lehen bezain bertsozale izaten segitzen zuen, lehen bezain beste estimatzen zituen orain ere bertsolariak, eta Jose Mari gaztezalea izan zen, eta gaur egungo gazteen emaitza estimatzen ere bazekien. Jose Marik nekez gutxietsiko zuen gaur egungo bertsolarien lana, nekez baztertuko zituen gaur egungo bertsolariak, aitortu izan du gaur egungo bertsolarien hizkera eta bere garaikoena baino arrotzago zitzaiola, baina sekula ez zuen gaur egungorik baztertu izan. Angoxea beste inungo ez naizera iruditzen zait. Eta ez hori bakarrik, lehen baino ere gazteluarrago naizela. Nire ikaslek badakite ez dutela baimenik gaztelua juteko, niri esan gabe. Gaztelu ez da edo zer gauza. Behar bezalako ez izatearen pena askotan, baina apaiz izatearen damurik ez. Askotan ezautu nauten arte, askotan eta ezautu nautenean, askotan galdetu didate, berekiko harreman hortan beraien zan nolabait esateko gustagarri gertatu nitzaialeko, baina zua paisa altzea. Eta hori naiz batez ere esaten dira. Nik bizitzan zer eskertu handia daukat, eta
gauza guzien erdian, nire apaiz izateari esker izan dudan suertea daukat gehien eskertu beharrekoa. Elizaren barruan, Elizak gizaldien historia horrek erantzidion, ez dakit nola san, erdoi gehiegi dauka. Emakumeen mundu hori adibidez, Elizak ez du onartu. Eta justiziaren izenean edo justiziaren baitan, ezertan aurrerapenik egin badugu gizaldi honetan, emakumezkoaren nortasun aitorpenean eginda gizarte mailan. Hori Elizara oraindik ez da sartu behar bezala. Sekulako euskal sena zuen. Elizako otoitzak eta testuak eta gaitultzen aritu zirenean, uste du Jose Mari zela gazteena. Eta, askotan jendeak buelta eta ez zuela asmatzen, ez? Latinezko testu haiek euskaraz jartzen edo zemei pusketa bintzaneko zail egiten zirela. Eta gogoan dut, berari entzuna nola Gloria itzultzen ari ziren. Eta horiek euskeraz gogor xamar geratzen aditzarekin, hau da, goresten zaitugu, eta horiek guztia astuna gelditzen eta bueltak emanda, asmatzen ez, eta azkenean Jose Mari zutitu ementzan eta gorazu, bedinkatua zu, goretzpen zuri, auspezagur ezkerra zuri, bete-betean asmatu zuen. Eta uste dut, gauza bera gertatu zela latinezko susunkordarekin, ez? Gora dezagun bihotza, ez? Eta oso gogorra geratzen zen edo luzea behintzat, ez? Eta beak gora bihotzak nola itzuli zuen eta berriro ere bete-betean asmatu zuen. Nik batez ere ikasi egin dut. Ikasleen gandik. 29 urtean entzun baitet mundu honetan entzun beharrekoa dan hitz berria. Generazio berrien hitza entzun dut. Eta horrekin sintonian bizitu naiz, eta horrekin ikasi dudala uste dut mundu honetan beste liburu askotan ez bezala ikasi behar den zerbait. Hori privilegioa da. Eta gazteak gure Liceo Santo Tomaseko ikasleak bezalakoa direnean, oraindik areta handiagoa da privilegio hori. Horixe gainera, maisu izan da niretzat. Maisu paregabea. Nora joanik etzaukin gizon ura, dirurik etzaukalako, ura nik jaso behar izan duen berak eskatuta. Eta 3 urtez bizitu izan zan nerekin. Hori suerte ikaragarri bat da munduan. Horixe haundia da, izugarria da, horixek duen aberastasuna, hizkuntzaren erabileran, eta horixek duen aberastasuna, edergintzan hizkuntza hortan, paregabeak dira.